Txalo jo, izu sinkronizita gazte. Perfecto. Oina hasi kontetan, igual noska izuten. Bueno, ni boni zuztetan az, mila beratzi dut berrota zazpixin gaixo nintzen, da eskola hasi nintzen 6 urteaz. Egune esanten mozu, Carmen egune guzero. Bai, Carmen txiki egunei, gaixo nintzen, da daukaz hilota 10 urte. Kontau igual sustetatik, zuek hiruan aiza zari eta Jose Luis aurretik biliko zan, hoxe kontau eske. Hiruan aizaga, baina Jose Luis zen nimino, uste bigeixa daukez, harintxua hasi zen nimino, alkarra zibili gina Jose Luis den dau. Bitorrek pentsatu diola uste bete do, ni ez. Zendik 11 urtaz, markina pasan izan da. Gero eixen, nondik gotea zinen, zuek urran bizi zinen. Bai, eskola gokitxe dindun, 10 nintxu urdulan, urte denen, bantxe osoko garkatxa zate hontzan, iku goitu parti, da antxe beti hori jote egin. Baina oso burran gero, gukizteko ezken bertara. Erropak eta, oinetako eta hoxe alpargatako batzera. Orduan abarki egin. Abarki. Orduan bestek izaben, abarki egin. Dara biltzen egin, abarkak. Gosi busten bazin gai behar. Bai, busten bazin gai behar. Gero eskola ari hau, da dano juntete ginen, da sartu horretik, Jose Antonio Lagoi gazetan banderi kanpa, anabel zulo bat, egin dut, da banderi txiki erautu zen egin. Barrez ekartzen den, baina birra da, 10 urtetik baten. Da segitzen peri-peri, da Jose Antonio gazetan, da gutano planteo bat abestiei. Bat abestiei. Telefonikak lortzen. Monteixek, bat abestiei zorroldik dinitzen, kara sol kantetzen. Dano. Da kanto barik, zegoen barro zartzen. Ondizena azkenean plantatu. Bai, ondizena plantatu, batzenengo, dano. Gutxi berezkia. Ez da da, bude egin nik da. Gutxi beraz. Kara sol, bergau. Kara sol. Ni egunero. Egunero. Sartzeko. Da, handeri nion non esan, aurrin, frente a Handeri, ez da egina, gordon aurrin. Kastete ez da nahi goteko, listo, oso, nahi goteko. Ez da, denun otzan handeri nion. Ez egin. Imagina. Eta kantetan espaban, igul kontu. Bai, cuidado. Akanti niko naztu dugu, baina orduan ondo grabatu etxean. Atzaldina, banderi erretire hori izan atzaldero. Bai, erretiro, dago xin eta kanpa. Helen barretzen kriston banderi zentzat, baina han hasiko duan dago asko. Eta jota, zen nire bat txitsi zentzat, pi-pi-pi-pi. Bai, gaztete. Hase egon ezen txetan zentzat. Baina posti dudik bazatetan, dio, indara baizte zola zantzeko zu. Zue paskaltzea etxasua. Gu paskaltzea txago egin bai. Horatxu, gutxi gora gara. Gortzan baina beratxitek eta... Beraztan hasi? Hasi telebia, amartxeatzeko. Ordu terdi bat edo, da gero zabe. Bai. Arrazalde. Ordu itxerazten atzak, bai. Zuek erdeixen urran bizitxe denbora gehiago. Bai. Zein txezen duen. Guk etxin, biharra. Guk etxin zegoen zerik ziketei. Eta biharra eta biharra. Eberdi denbora. Eberdi denbora, bai, ara edo na. Bai. Da gero arrazalde, aldanik eta harinen etxa. Da gau guten ez baginen, lehen legoen egozan dagoenak bialtzen etxa. Zera, hoxe zan bere ezak ere, zuek unmiok, ez dago zu etxe gueltan biharrik ala, da dago etxa. Bai, respeta betxen, ha? Respeta betxen, bai. Etxako deberik eta bialtzetzen? Bai. Asko deberik. Gure maizte zen, gogorra, baina erakusten hona. Da nahiko abilara eukibide, biharra da hasi zeitzik eta 13 arte, nivel guztizek, da tematiko guztizek, tanak berak motezu. Bai, da niko oso bat zangot, eta Jose Larroko hori beti ez duzera, ni perreko milotxik nintzen. Markina, da urte bete inaben, errentak egin nintzen. Hemen nimontak bai. Markina, ni leheneko kursu ibilik zen kristoletxik. Zer etxik, porque hemen nimon nintzule baiak. Erakusten oso nasa, horra baiak.
Horrabe, Zeba funtzine makina ikasi? eskola labarala. Zeba? Gure etxek urun sartuako lako, anaiz zarrak, bazerrezen bat, lehenago itxuri hori zen, zaharrena bazerrezen, da bestik, da ni ez du bizitan nia duen etxo. Eskuertik, aixe nala. Lehenengo guntzen markina, handi pasan ditzen Mondragora, da gero guntzen Maialuza. Eta ze ikasi zen nuleko bakoitza? Lehenengo ben, igunan ofizialia, gero Mondragonen maestria, da beritak egitxe guntzen, Maialuza. Ena ametxua da, erdiz porri-porrizi. Neskatan hasi zen urriko. Neskatan hasi zen da. Baina horriko. Hori gero borretako, Lastorra zazan atxixio zen. Baina horriten interno zematen. Interno zen. Urte guzti, no? Urte guzti zen, Mondragonen behu, Da, Mondragonen azte guzti zen dagoen interno, da gero azti, txatorri. Da tome garatzalek usta. ezagunen bataz bai, berretxuarek ez. Josule lakoiko? Lakoiko, hoxo bitxarra. Nik nahi nabe Josule lakoikoaz, zela jun, zela egin iritzi itxan, donostia zen, da guri jatxek dogulian, amizte handu izan, da dogulian nahi bat, bazerretxarra nik ez. Beti guntzen bazerretxarra nik usta. Neure kontrako borontatia, ara xe konbiertzen antarkeo. Baina hori da. Baina hori da. Zer nik Josole zian planak janak egiten emezan, donosti legutiko, beraz. Zara urte bat egin gehuien, donosti egin. Egin iritzi egin. Zarragoa. Urte bat zarragoa zan egin da. Zetan jolazten zineten? Beste jolas ematako... Jolaztu? Eskoli hasi horretik pelotan izan du. Baina ez berretxiko frontoieko pelotan ez pasen. Karatxarreza zeindeko fatxadi euken, bat ikutzen pelot izkarra bestin eskuma, da lurrebe, deformaue. Zekan pelotari una urdutaz gero ekun, berretxiko frontora atorri, seguru. Titulu tako zen. Eskola sartu horretik, normalin denpori ikutzen duen. Da itxegin duen pelotan. Klaro, pelotan itxegin duen, baina aurreko frontize esan berretxiko frontoi ez karatxarrera zein deuen, da jota batin urtetuan alzkerra bestin eskuma, da gero behi eme jaikize, da orduan han hiltxe dinen. Fueraka, gure zera hori zen, fueraka. Da gelditzen lantzimin eskazenak gelditzen aurra, da hurren gero alrebez. Danon nazti, bai. Neska pelota bai? Neskak gitxi, bai. Neskak terrazan ibiltzezin, bai. Bai, txintxirrikan da hortan ibiltzezin, neskak gu pelotan. Pelotan edo baloien. Bai. Bauko izuzu kastigoiko gogun baten... Kastigo goizia. Kastigo no peruten izan izan. Baina, hau, como recordatorio dauket, da berei bezantu zen, señor José Luis Aixerdiko, nire kentsu zen. Eta, klaro, maestri, hauen ez Aixerdiko txagarri. Atxezan, gure kuadrilan, makileka bat hartu izabana. Ze gut danok hartzen duzen makileka da kakao. Baina harek ez. Beti libretezan. Eurenik bizizan. Eta, klaro, gero, Google-zinek egiten duzen etxa, gero ekaboz, emirrezen duzen tanak, dari itxetela maestrik lagundu. Eta repetitzen nota pogonak, da gu bakizu. Hori berei kontentatzen lantzimin, que fue el privilegiado. Maestri etxinek ibalako. Da zuepe, etxinetan o mutilek? Ba, etan o mutilek. Etxeko biharrik eta zego itoketan zuen horrek amak itxeiztu, no? Etxeko biharrak? Dinot etxeko? Txikit, ba, generalin, bizkako eskondu ginenin, danok, libretzen ezan gaztena, aldi egonken, postorten aldi egonken da, libretzen. Baina Jose Luisek nik,
Da gero Jose Luis deitzik eusen. Baserrira, ni independentizia nintzen, da, neure estudietan da. Jose Luis duan baserrizen. Eta egunero juten zineten eskola, ala... Markina? Lehenengo milioin da gero markina. Gero, markina bai. Zin gelitzen zineten bierran bizala eta eskola junbarik. Hori be... Arekizia benik bastante. Gurin ez zegoen hori. Gurin hauen eskoli. Da gero handik etorretxeko bierra. Horrek zagarra ezin gurin. Prioridadia. Bai, argitxe garbi. Etxin honen zapatuetan da bigarra. Bai, gurin etxe bigarra, umiei bigarra ere etxeko zen. Bai, horre zegoen parkazin hori. Bat korretatu leire edo... Erropak, igual leo konteu prakamotxak, olusiko... Orduan prakamotxak. Dana prakamotxak. Orduan bestek izan prakamotxak baina. Egun? Da Andrasko goni. Orduan Andrasko goni. Prakak izan Andrasko gontzako. Andrasko goni guk prakamotxak. Hori txekerundu zen belen buruk, danak kostra dute danok. Danok, Hanezan libretan inorbe. Belen buruk kostri, akaoz lagu, jata tatarrezan, hemen. Mataduri dani. Orduan zen, ongo mikrobinek, Espaz, zanietezan berez. Eta markina zen lan dute zinen? Bizikletan. Bizikletan. 5 urtin bizikletan. Markina, 5 urtin bizikletan honi zen. Jose lagu eta bisok, horra ere batek eunken, da bisok alkarra zuten, jumbe bai, etorri bai. Urte bete zaharra bai. Ilondute bai, inosko? Ilondute bai. Bai, negune ilondute. Dinamo, zer? Dinamoaz, bai. Bizikleti dinamoaz, da, zera, kapota esate gontzan. Haxe bota goitxi bera, da txingorra bazan, txingorra. Da edurre bazan, edurre. Baina markina jun nimizen. Zema denpora etxeti markina? Milio etxek, ordu erdi bat ola etxean. Hoi mintxu ordu erdi. Bizikletan, Hildu bazkarra? Markina hildu bazkarra, gero etxe baino, aldapa gora? Bai. Juti erretza zan. Bai, juti erretza zan. Etorti bizkate zereue. Milio ioen dut. Bai. Milio ioen dut. Kostatxo zan. Pronto bitxe zuten, resultatu dute ez estado, bai. Ez batzuk egin. Eskolako bat ez, hoizta, ez mari izango beste bizkata. Bai. Nizu ez izari, Bai, gota hor txikitu. Pasatu. Ez, zuek igual ez uzarre hoiz, ez da pixkat da. Igual hori biharrik megatu zinela eskola jungarik, igual nebarre bat. Bai, horre bai. Nebarre izela, nundik guten zinen. Zuelako ikuk guten zinen? Ba, indikazio, Bai, baina,